Bueno, ba, diodoa ikusi dugu. Diodo osagai elektroniko berri bezala, ikusi dugu barrutik nola egiten den. Jarraitu ezagun, osagai elektroniko berri atal hauekin jarraitzea. Transistore bipolarra. Transistore hitzak zerbait esaten dizuei, transistore hitzak esaten dizu zerbait. Atalak, hasi daitezen orduan. Hirugarren atala. Transistore bipolarra. Oraingoz izen berria, zuendako esan nahirik ez duena, ni ere hasi behar naiz. Zero atalean, utzi berri dazue, ideia bezala. Oinarrizko ideia honek betetzen duen beharraren soluzioa, edota, nola ditu diot, helburu praktiko bezala edo ideia, ja. Zer soluzionatzen duen edo ideia bezala, ez dakit. Diodoarekin ikusi genuen bezala uzten duela alde batera, beste aldera ez duela uzten pasatzen, nahiz eta gero implikazio asko izan hor. Badakizu zer den transistorea? Hauxe. Etengailu bat. Transistorea da bakarrik, etengailu bat. Gure historian zehar, esaten dutela, asmakizun garrantzitsuna. Sua, gurpila, baino garrantzitsuagoak, adimen artifiziala, transistorea. Elektronika guztia hontan dagoelako oinarrituta. Rele batek, fisikoki rele batek ere, hoi bera egiten du. Baina, industria hori sortzen duen bitartean eta, motela, potentzia gehiago ere behar du. Transistoreak eragiten dute itxi edo ireki, kontrolatuta tensioarekin, oso azkar, oso potentzia gutxirekin, releak ere baditu 300.000 on-off bere bizian, zehar, hortik gora apurtu daiteke edo takaizki funtzionatu, honek ez dauka limiterik, infinito aldiz egin dezake hori, eta esan bezala oso azkar eta oso potentzia gutxirekin. Eta oso txikia ere bai, oso txikia, zuen mugikorreko eta ordenagailoko prozesadoreak etengailuz beteta daude. Ideia, lehendabiziko ideia orokorra, hauxe. Etengailu bat bakarrik, diodoa super simplea. Hau ere bai, ideia oso simplea. Hasi getizen pixkatxo bat, aztertzen gure etengailuak zer egin dezaken ere bai. Orduan, helburu praktiko bezala ideia bezala zirkuitotxo bat marraztu behar dut hemen, eta etengailua jarri behar diot. Baina elektronikoki ikusi aurretik, grifo bezala ikusi behar dugu, zirkuito tonto bat, erresistentzia batekin, bateria batekin, eta hemen jarri behar diot zerbait, etengailu bezala funtzionatu behar duela, baina irudikatu behar dute iturri batekin, grifo batekin. Orain botoiarekin funtzionatzen dute, baina ez dakite txixarren bat ez dakazu herrian, hola bueltak ematen zaiona. Horrekin. Hola jarriko diote hemen demagun hori dela. Grifo bat. Irekitzeko eta isteko, zirkuito honen intensitatea batez ere. Bai, Boston behar dibidez. 4 amperroiek kontrolatzeko, etengailu batekin. Eta hau bera, aztertu behar dugu. Jarri behar diote bere irizpide bezala, bere tensioa neurtzeko horrela sartu behar diot. Hemendik onutza, hartu behar diot tensioa, eta pasatzen zaion intensitatea, pues hemendik. Eta hemen kontrola. Hau grafikoki irudikatu behar dut. Grifoa. Grifo elektronikoa. Hau egin dezakegu urarekin, baina zuzenean grifo bat, baina elektronikoa. Eta bere VI grafika ikusi behar dugu. VI. Eta hemen irudikatu behar dugu, egiten duena. Adibidez, grifo hau. Itxita daukagunean, intensitate hori ez da pasatu behar. Argi da ez? Itxita baldin badaukagu ez da pasatu behar. Hori grafikokin nora irudikatu behar dugu. Intensitatea ez da pasatu behar, zero izan behar da. Axola gabe, zirkuito honetan daukagun tensioa. Kasu honetan, 20 voltio jasan behar ditu. Iturri baldin bada 10-koa, 5-koa, 30-koa, funtzio berdinak egin behar du, ez dut behar intensitatea pasatzen. Intensitatea zero izan behar da, kasu honetan 20 voltio daudelako. Baina egon daitezke 10, hau da.
Axola gabe ze tensio edo ze presio jartzen diogun iturri hori, intensitatea zer izan behar da. Hau, itxita dagoenean. Kasu honetan, ez dakit itxita dagoenean, jasaten duen presioa edo tensioa, kasu honetan, 20 voltikoa da. Baina beste konfigurazio batzutan, beste tensio bat izan dezake. Orain demagun, irekitzen dugula, eta irekitzen dugu zeharo irekitzen dugula. Pasatzen usteko, zirkuitoak daukan intensitate guztia. Hau da, lau ampero horiek pasatzen uzten dugula. Zeharo irekitzen badegu, eta hau zabaldu bada, hemen tensiorik ez da hori behar. Bena zabaldu badegu, erresistenziarik ez du izan behar, edo eta pasabidea izan behar du intensitateak, edo gure izango balitz pasatuko zen bateria oztoporik gabe. Hau da, tensiorik ez du jasan behar, eta uzten du pasatzen, kasu honetan 4 amper. Baina, bueno, esan bezala, beste konfigurazio batzutan, hau, altuago edo gutxiago baldin bada, edo zin intensitate utzi behar du pasatzen, zeharo irekitzen badegu. Funtzionalitate hori, horrela irudikatzen da, grafikoki. Itxita dagoenean, irekita, barkatu. Irekita dagoenean, edo zin intensitate pasatzen da, bat ere eragozpenik gabe. Demagun hemen 4 amperoiek ditugula. Horein. Amperretan, hau voltiotan. Bale. Etengailuak egiten duena hori da. Itxita baldin badago utzi, irekita baldin badago pasatzen utzi. Baina, aztertu dezagun ere bai, tartean. Horra hasieran jarri dizuet etengailu baten simbolotxoa, hori oso simplea da, baina honek ere tartean ere egiten du zerbait. Hau da, demagun, irekitzen dugu lau erdiraino. Ez dugu usten pasatzen dena, eta ez dugu usten pasatzen da intensitatea. Da demagun, 2 amper usten duela pasatzen. 2 amper. 2 amper usten baldin baditu pasatzen, hemen izan behar ditugu 10 voltio, eta honek jasan behar ditu 10 voltio, berak ere. Orduen, egoera horretan, demagun, gaudela, jabesteko horretxo bat, hemen, 2 amper, 10, hemen. Hortxe gongo ginen, erdira zabaltzen baldin badegu. Eta mendik aurrera pensatu beharko dugu, iturri honek, barakatu, grifo honek, aginte honek, funtzionatzen duela horrelaxe, axola gabe, ze tensio daukagun hemen. 30 voltio jartzen baldin baditugu, 50, honek funtzionatzen du, 2 amper utzi behar ditut bakarrik pasatzen. Axola gabe, ze tensio daukadan hemen. Hemen 10, gehiago baldin badago 20, 30, baina nik beti 2 amper utzi behar ditut pasatzen. Edo tensio gutxiago baldin badukat ere bai. Ordin, funtzionalitate hori grafikoki, hau izan behar da. Ez dakit grifoak horrela funtzionatzen dute, baina honek bai. Honek bai, hau gai da hori egiteko. Eman behar ditu 2 amper, axola gabe, ze tensio duen. Gure adibide honetan, hortxe egongo zen gure lan puntua, egoera horretan, baina horrela funtzionatu behar du. Tarteko irekitzen badegu tartean, hau izango zen funtzionalitatea. Mantentzen du intensitatea, axola gabe ze tensioa duen. Bole, hau existitzen da, posible da egitea. Eta orain, urren gurratza, ikusi aurretik benetazko transistoreak, utzi behar didazue, kontrol hori, irekiteko eta izteko hori elektronikoki erabili behar dugu zerbait kontrolatzeko, eta izan behar da diodo bat. Diodo batekin funtzionatzen dute hauek, grifo hau kontrolatzeko. Arraro da, baina horrela xe da. Zoi pensatzazue kontrolatzeko hau, on-off, hemen diodo bat duzuela, eta diodo hori moztuta baldin badago, hau ere moztuta dago. Diodo hori gidatzen baldin badago, badakizuela nola jarri gidatzen, tensioa jarritzen eta intensitatea sartzen, hau ere hasten da gidatzen. Intensitate gehiago pasatzen da intensitatea. Horrela xe funtzionatzen du grifo edo iturri edo etengailu berezi honek. Diodo batekin dago kontrolatuta. Diodo batek kontrolatzen du.
Diodori moztuta baldin badago, orduen, zirkuitan daukagun intensitatea ere, zero izan behar da. Horra xe funtzionatzen du, diodo batekin. Nahi badegu, grifo horrek intensitatea pasatzen duztea mendik, jarri barko dugu, diodo horri, polarizatu berko dugu zuzenean, eta nahiko intensitatearekin. Polarizatu behar dugu intensitate potolo batekin, holaxe, intensitate potolo batekin, eta egoera horretan, hau zeharo ireki behar da. Intensitatea, zirkuitoan izan behar da, eskaini dezaken maksimoa, kasu honetan 4 ampere. Holaxe funtzionatzen du. Osa, ez da, etornillo bat, baizik eta diodo bat. Eta tartean, diodo hori jartzen baldin badiegu ez horren besteko intensitatea, hau da, tartean. Jarraitzen badegu zuzenean polarizatzen, baina intensitate bajuago batekin, hemendik pasatzen utzi behar duen intensitatea izan behar da 0 eta Imax artekoa. Egon behar da 0 eta maksimoaren artean. Diodo batek kontrolatu behar du gure etengailu berri hau. Hoize da oinarrizko ideia. Hasieran ulertzen joaten zaretenean nahiko baliagarria da ideia hau izatea. Eta fisikoki ere bai diodotxo bat izan behar da, bentsa ikusiko duzen bezala. Bale. Orden, hau, ideia bezala. Nahiko erreala, baina ideia horren gozan. Hasi gaitezen simboloa eta irizpideak zeintzuk diren, hiru bat. Gure osagai berriaren simboloa eta irizpideak. Hiru muturreko osagaia daukagu. Potentzia altuko edo intensitate altuko adarra kontrolatu eta beste batekin. Hementxe, bi hauen artean, kolektore, emisor, hau izango zen pasabidea, 4 amperreko pasabidea hau izango zen, kontrolatuta hirugarren mutur berri honekin. Basea, kolektorea, ingelesez, emiter, igorlea, euskaraz, emisorea edo emiter, ingelesez. Hemen izan behar dugu diodotxori. Bi mutur hauen artean izan behar dugu diodotxoa, kontrolatzen hemendik sartzen dana. Beraz, diodotxoa hor dagoenez, intensitate bat sartu behar zaigu hemen, gure diodo hori kontrolatzeko, nahi dugun bezala. Adarra egon behar da konektatuta zirkuito horri, hemendik intensitate altua bat sartu behar da, iazpize, eta Kirchhoff dela eta biak elkartu behar dira hemen igorlean, iazpie. Hau izan behar da, hiru horien batura. Eta hau izango zen irizpidea. Basearen tensioarekin aritu behar gara, kolektorearekin, eta beraien arteko erlazioekin. Simboloa eta irizpideak. Eta hemen ere, barrutik hau nola egiten den, urrengo astean ikusiko dugu. Gaur, jarraitu dezagun lanean ereduekin eta egiten duen funtzionalitateekin, zen hori ulertuta urrengo urratsa ere erraxo izan behar da ulertzea. Urrengo erdieroa lerroioa, ez da izan behar horren luzea. Baina, spoiler bezala, egin behar dizuet, hauxe. Hau, elektronikoki egiteko, diodoa bi harrikoskor ziren bezala, badakizu zenbat behar dugun etengailu elegante hau egiteko? 3 harrikoskor bakarrik. Begira. B eta E artean, B, harrikoskor bat, eta hemen azpikoan, N bat. Hau gainera, nahiko polarizatuta, hau aztertuko dugu urrengo gunean, Begitzazu, PN juntura bat diodo bat. Hau basera, konektatuta, mutur bati, eta hau igorlera. Eta honek, geratzen zaigun azkeneko mutur hori izan behar da berriz, beste harrikoskor bat, handiagoa, N motatakoa, gutxiago dopatutakoa, lehen gunean hartu ikusi genuen bezala, gutxiago dopatuta, handiago egiten ditugula gauzak, eremuak ditulako handiagoak, eta hau kolektorera. 3 harrikoskor elkartuta, Jesu Kriston etengailu azkarra eta potentzia gutxirekin funtzionatzen duena eta irauten duena
komutazio milioika, eta Nobel saria eman zieten, hau asmatu zutenean. Eta begiratzen baduzu YouTubeen ze garrantzitsua den transistora, gure historian zehar, igual garrantzitsuena esaten dute. Bale, orduen, pixkat funtzionalitateak ulertuta, simboloak eta irizpideak ikusita, hasi gaitezen dena batzen, simplifikatzen eredutan, diodoaren bezala. Diodoa ikusi genuen zer egiten zuen, eta bi eredu erabili genituen. Naizta gero, benetazko kurba beste bat izan. Kasu honetan ere, simplifikatu behar dugu horrek benetan egiten duena, 3 eredu hauetan. 3 gauza hauetan. Bale? Hiru bi. Ereduak. Ariketak ebazteko. Eta eredu bakoitza erabiltzen dugunean bete beharko duen baldintza baliagarria izateko. Bale, ja, esan dugu. Hau etengailu bat dela, eta diodoa, hemengo diodoa, moztuta badago, hau ere moztuta egon behar da. Ikusiko dugu aurrera, zergatik, edo nola. Orduan, lehen da biziko eredua izan behar da bixe. C eta E. C eta E artean, zirkuitu irekia, intensitatea pasatzen ez denean zirkuitu irekia, eta B eta E artean ere diodo hori moztuta egon behar da, eredu izan behar dugu. Eta honen baldintza, hauxe, diodo moztuta baldin badago, horrela egon behar da. Zirkuitu horretan, B eta E arteko tensioa edo diodoa mozten badugu, horrela egon behar da. Moztuta. Transistori hori moztuta egon behar da. Berriz, diodo horri sartzen baldin badiogu intensitate potolo bat, intensitate potolo bat sartu behar diogu. Beraz, hemendik intensitate handi bat izan behar dugu, zirkuito honetan tensio askor hori behar da. Egoera horretan, hau ez marraztu, Egoera horretan ideia da C. Eta E artean, etengailua isteagotea, eta tensio erorketari gabe horrelaxe funtzionatzea. Hoxe izango zen, egoera ideala. Badakizue, gauzatxoak ez direla horren perfektuak. Gauza da, transistorio txuri, erdiora lehoiekin eginda, horrela dagonean, dezimatxo batzuk galdu behar ditugula. Beraz, C eta E artean, hurbildu behar dugu dezimatxo batzukin. Diodoaren kasuan 0,7 ziren, hemen gutxiago izan behar da, baina batzutan 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, orduen V, C, E, asetasunekoa, saturazioa. VC sat agertzen da ezagarri horretan, dezimatxo batzuk direla, eta hau izango zen, etengailua itxita honean, intensitate guztia pasatzen zarenean. Eta noski hau horrela egoteko, hemen daukagun B eta E arteko diodotxoa hau gidatzen egon beharko da. Orduen egoera honetan, diodoa martxan daukago, gidatzen, 0,7 voltio, eta orain guz, bai, azetasun tensioa hori bajua daukagu, VCE da bajua, VC sat, egora bizizango zen, baina eredunen baldintza azkenean jarriko dut, beste hau azalduta. Goazen orain, esan bezala, hemen gabitza intensitate altu bat sartzen, orduan hau zeharo irekitzen da, honi gutxiago sartzen baldin badiogu, hori da, gure iturria erdira zabaltzea bezala. Eta kontrolatzea nolabait, hemendik pasatzen den intensitatea. Intensitatea hori kontrolatzea. Intensitate bat mantentzen dela tensioarekin. Hauxe egin duen, marraztu dela sai. Ugei, hauxe egin duen. Eta hau ez dakit gogoratzen duzuen, baina
erantzun hau ematen duen osagaiak intentsitate iturri bat da. Beraz, honek horrelaxe funtzionatzen duenez, tartean baldin badago funtzionatzen eredua hoiz izan behar da. C eta E artean, intentsitate iturri bat, baina mendekoa, osea, dependientea, zen intentsitate honen mende dago, horrelaxe funtzionatu behar du. C eta E artean, IC finkatuta egon behar da. Hemendik izan behar dugu diodoa ere on, hemen bezala, diodo hau martxan dago, eta transistore hauek daukaten erlazioa, hemendik sartzen zaien intentsitatea, kontrolatzen duela, hemendik pasatzen dena, edo zero, edo maksimoa, tartean erlazio lineal bat izan behar dugu. Transistore hauek jartzen duten, finkatzen duten intentsitatea hemen, diodo honetatik pasatzen denakoaren arabera, da proportzionala. IC da, hemendik sartzen dena, bider balio bat, parametro bat. 50, 100, 200, pila bat amplifikatzen du, hemendik sartzen zaien intentsitatea. Eta oso lineala da. Eta mantentzen du gainera, horrelaxeko iturri bat izango balitz bezala. Horregatik grifo bezala horrelaxe mantenduko zuen hortik pasatzen den intentsitatea. Orduan hemen hauxe daukagu, IC da beta bideri B. Eta baldintzak hauexek izan behar dira. Hau moztuta dagoenean, honek jasaten duen tensioa da, hemengo iturriarena, pila bat, maksimoa. Hasten bagia hau martxan jartzen, hemendik hasten da intentsitatea pasatzen, eta tensio, hemen dagoen tensioa hasten da jeisten. Claro, intentsitate honek eragiten du tensioa erortzea, eta tensioa hasten da jeisten. Intentsitate hori maksimura jartzen badegu, intentsitate maksimo horrek eragin du hemengo tensioa pila bat erortzea. Orduan, hau tartean denez, baldintza hau izan behar da baliagarria, hemengo tensioa altua den bitartean, altua konparatuta honekin. Hauxe da, eredunen baldintza. Baliagarria izateko. Eredunen hau, eredunena hauxe. Transistoreak hauxe horrelaxe mantentzen duen bitartean, horrelaxe funtzionatu behar du. Gutxi gora bera. Noski. Orduan, itxita. Hasi gea, hemendik intentsitatea jasartzen. Gero eta gehiago sartzen badegu, onutzaile gatu behar gea. Hemendik intentsitatea asko sartzen bada, onutzaile gatu behar gea. Intentsitate honek adibidez, eragin behar du, hau adibidez, hau ez marrazte, Orain, hemendik aurrera, nik jarraituko banuke intentsitate hau gehiago onditzen, hemendik gehiago onditzen, hau ja finkatuta dago. Ja transistoreak ezin du amplifikatu intentsitate hau. Hau, handiago egiten badugu, honek esaten, nik ezin dut hori handiago egin zeren, tensio negatibo izango zen. Ez nila hor geratzen ez. Ez dut gehiago amplifikatzen. Asetu naiz. Hemendik aurrera, gehiago sartzen badiazu, azetasun gunea, asetu naiz. Eta egoera horretan, intentsitateen arteko erlazioa ez da beta. IC intentsitatea horren beste zaigu amplifikatzen. Eta hau bai dela eredunen baldintza. Denak lotuta daude, baina ariketak egiterakoan, hau jarri eta hau konfirmatu. Hau jarri eta hau konfirmatu edo eta moztuta egon daiteke, azetasun gunean, azetuta, eta hemen tarteko hau aktibo esaten zaio. Aktibo. Goratu, grifotxo bat, itxita, azten gaza irekiten, horren bendik, eta azetzen denean, azetzen da. Nahiz gehiago ireki, ez dugu gehiago pasatu behar. Azetu zaigu.
Orden, aplikazio nagusienak, mentontakai bat jarri behar ditut, guk ikusi behar ditugun bi aplikazio. Aritu bergea, transistore bipolarra erabiltzen, moztuta eta asetuta, moztuta eta asetuta bakarrik, etengailu aplikazioetan. Zirkuito horiek diseinatzen, ebazten aritu behar gea, etengailu aplikazioetan. Berriz, aktibo gunean, hemengo aplikazioak izan behar dira, ikustazue, intensitatea horren beste amplifikatzen da, hori tensiora bihurtzen badegu, amplifikadoreak egiteko, guk ez ditugula ikusi behar, baina aplikazio nagusia amplifikazioa izango zetan. Baina bai, erabili behar ditugula, azkeneko gaian, potentzia gaian. Bagabiltza, intensitate txiki hauek potoloetara bihurtzen linealki. Potentzia handitzeko, potentzia aplikazioetan hauek bai. Hauexek bai ikusi behar ditugula. Hauek eta hauek. Diodoaren kasuan ere, hortan aritu ginen, ez da? Ikusi genituen ereduak, gero grafikok ikusi genuen, tak. Hor zen ere sortutan, jarretu zagun hemen ere hauek kurba edo grafikoki gauzak ikusten. Hiru. Transistore bipolarraren kurba ezaugarriak edo grafikak edo eta, kurba ezaugarriak. Kurba ezaugarriak ereduen arabera. Badakizue, spoiler ez direla benetazkoak, urbitketak direla. Horren hiru mutur ditugu. Diodoaren kasuan VDI, oza ID-VD genuen, irudikatzeko. Kasunetan hiru mutur ditugunez, hau kontrol muturra da. Hau erabili behar dugu grafikoki erakusteko, ze tensio eta ze intensitate basatzen da hemen zeren grafika hauek parametrizatuta egon behar dira kontrolarekin. Vale. C, jarri behar dugu tensio bezala, eta pasatzen zaien intensitatea. IC. Naizta IE, bi hauen batura izan, hau txikia da, honekin konparatuta, beraz, horrela ematen dira. VC eta IC. Eta hemen sartu behar ditugu ereduien erantzunak. Eredu hau, eta bere baldintzak ere. Moztuta. Begira, C eta E artean intensitaterik ez da pasatzen. Zirkuito ireki baten axolagabe ze tensioa daukagun hemen, intensitatea ez da pasatzen. Intensitatea zero, axolagabe ze tensio jartzen dugun gure zirkuituan. Hemen moztuta dugu. Eta moztuta dugu diodoa moztuta dagoelako. Basetik daukagune diodo horren ipurditik eta lako ez ere sartzen. Kuadrante horretan aritu behar geha, ez tensio negatiboekin ez azerrez. Sartu ezagun orain, hauxe, VC, IC grafika begira. VC artean tensio iturritxoa daukagu, dezimatxo batzekoa. Osagai honen irudikapena izan behar da tensio bat mantentzea, bajua, demagun hemen dagoela. VCE saturation, o asetasuna, asutasunekoa, eta tensio hori mantendu behar du axolagabe ze intensitate sartzen den, tensio iturri baten erantzuna bizi izango zen. Eta hau izan da, asetuta dagoenean.
Eta orain eredunena sartu behar dut. Intensitate iturri baten eredua, erantzuna grafikoki da, intensitatea mantentzea, intensitate bat. Mantentzea, axolagabe, zer tensio dugun hemen tartean. Baldintza betetzen dan bitartean. Gauza da, intensitate hori ez da finkoa. Bueno, hasi gaitezen. Hau, moztuta eta hasi bernaiz intensitate txoat hemendik sartzen. Intensitate txiki bat, hasi bernaiz igutzen. Eta orduan, hau hasi berdak idatzen, diodoa hasi berdak idatzen, eta hemen intensitate hau sortu behar zaigu. Ez oso altua zen hau txikia da oraindik. Orduan, egoera horretan, grafikoki hau daukagu. Intensitate hau adibidez, mantendu behar dela, intensitate iturri hori bezala, maila bajo hontaran, axolagabe zer tensio daukagun, IB, zertxo behitigo dugulako. Hemen izango genuke, IC, beta, bider IB txiki hori, bider beta. Beta izan daiteke 500 ere, Venga, intensitate bat gaixo jartzen badut, gaixo sartzen badut hemen, IB handiago egiten badut, intensitate gehiago izan behar dugu hemen. Iturri horrek finkatzu behar du, bere intensitatea, bikoitzera adibidez hemen. Eta hau izan da, IB geixo handitu dugulako. Eta hemen ardatz honetan, hau izan behar da, beta bider IB hori handiago. Beha, segitzen badugu handitzen, jarriko ditut beste pare bat. Hau izan behar dugu, IB gehiago handituta, beta bider IB botoloago hori, eta azkeneko bat adibidez hemen, IB askoz gehiago handitzen badugu, honek eman behar dugu, IC handiago bat. Eskema hoxi izango zen. Eta azalera guzti hau, da erdiko eredu horren gunea, da azalera guzti bat. Egon daitezke edozin puntuan. Moztuta da zuzen bat, asetuta da zuzen bat, baina aktibo izango zen azalera guzti hori. Eta hoxek izango ziren, transistore bipolarraren kurba ezaugarriak ereduetan oinarrituta. Urren gunean ikusiko duzu hau kurbatxoak direla, hau pixka bat maldatxo badaukatela, baina ez. Orduan hasi gaitezen hauek erabiltzen. Egin ezagun horre teorian daukazuen ariketatxo pare bat. Seigarren hemen txigual. Ariketa PDF-an seigarren horrian. A6 jarriko. Edo teoriako gardinkitan ere badaukaze adibide bezala hau ariketa. Oinarrizko konfigurazio bat izan behar dugu, kopiatuko dute. V-control, R azpi B, baseko erresistentzia. RC, kasunetan 500 ohmio, hemen 20 voltio, datu gehiago ematen digute, esaten digute, zirkuito honetan, hau konfigurazio estandarra, hemendik ez gara aterako gu. Begira, bokago hemen diodo polarizatzeko, polarizazio zirkuitutxo hau, iturri hau eta erresistentzia hau, eta hemen potentzia darra. Esaten digute hau xe. Kontrol tensio baldin bada 0 voltio, konfirmatu. Moztuta dagoela. Konfirmatu moztuta dagoela. Esaten digute, V-control tartea
moztuta egoteko, noiz arte dago moztuta, eta zergatik. Eta esaten digute V bat, bateria, VCC. VCC, 20 voltio beharrean bateria bat da, 20 eta 30ko tensio ematen duena, artean. Hori grafikoki nun mugituko zen gure transistorea. Bere grafikan nun anikutuko ginen mugitzen. Oso arraro egiten zaitze hori, baina IC, VC grafikan non gabiltza. Bale, 0 voltio. Egin behar dudana da, ereduak marraztu. Eta ez zirkuitua marraztu berriz, ereduarekin, zirkuitua batzi, ikusi baldintza hau betetzen dela, konfirmatu horrela dagoela, dena marraztuta. Gero praktika gehiagorekin ez da behar. Zen oso horrexea da hemen ikustea gauzak. Baina, prozesua hoxe izango zen. Deitzezke erakorren argi ez egotea gauzak, eta beha, konfirmatu izango. Suposatu behar dut moztuta dagoela. Suposatu behar dut moztuta dagoela, beraz, hau horrela xe hongo zen. Eredua jarri behar dut. Horrela xe. Horrela xe. RB. 0 voltio. 500. Moztuta balego horrela xe dago. Ez dakit oraindik horrela dago nire ez baldintza ikusi behar dut. Ebatzi behar dut zirkuito hau. Oso horrela xe da, baina batzi beharko da. 0 voltio hemen. Hemen ere 0 voltio. Hemen zintzilikatuta dagoenez 0 voltio. Hemen 20 voltio. Intensitaterik ez dagoenez, intensitaterik ez daude, ebatzi dugu. Orain, eredu honen baldintza betetzen da, VB eta E arteko tensioa hau baino bajuagoa da. Base, igorlea, kolektorea. Bole, pues, VB, ken VE da 0 ken 0, berdin 0. Hau baino txikiago dela. Beraz, betetzen da baldintza, ok. Moztuta dago bai, transistori hori egoera honetan. Logikoa da, ez? Bengo diodoa, ja, praktikarekin, daukagun praktikarekin badakigu. Ok, ok. Zuen da biztikoa. Bigarrena. Sarrerako tensio honen tartea, hau da. Hau aztemagia handitzen, 0 bat, 0 bi, 0 iru, 0 lau. Noiz arte egon behar da moztuta. Gogoratzazue, unika zurik ez badiozu egiten, eta hemengo diodoari begiratzen badiozue, diodo hori noiz hasi behar da gidatzen. Hemen baldin badaukagu diodo bat, hoi noiz hasi behar da gidatzen honen arabera. Pues 0 zazpitik gora daukagunean. 0 zortzirekin ja, hasiko zen gidatzen. Pues horrela, xe arrazoituta, V kontrol, off egoteko, tartea izango zen 0,zazpi voltio. Erraxa. Gero ikusiko dugu beste muga hori. Zer gehiago? Ia. Hogei voltioekin, goazen grafikan sartzea non gabiltzan lanean. Diodo honen erantzuna, beste koloretxoa, tartu dut marroia edo. Ia. Edo horia. Hemen, 20 voltio horiekin, non dago gure transistora? Puntutxoa da. Non dago? Hemen. Moztuta dago, beraz, hemen egon behar da. Intensitaterik ez dago, beraz hemen txegon behar da. Eta zirkuito horretan, jasaten ari dagoen tensioa, VC, begiratzazue, 20 voltio dira. Beraz, transistore honen bere VC, IC grafikan, hemen dago. 20 voltiotan. Bai, hemen. Hortxe. Hortxe dago. Moztuta eta 20 voltio jasaten. Baina esaten digute, bateria hori ematen duenen tensio nominaloien tartea baldin badira 20 eta 30 artean, puntu hori nola mugitzen da. Goazen beste aldera, ia. Hau 30 baldin bada,
hau moztuta jarraitu behar du, honek moztuta jarraitu behar du. Hemen izan behar dugu 30. Hemen izan behar dugu 30. Eta moztuta jarraitu behar du, eta VC izan behar da 30. Beraz, 30 denean iturria, gure transistoria egin behar da. 0 intensitatea ematen, eta 30 voltio jasaten. Tartean, bateria hori 21, 22, 23 ematen duen bitartean, gure transistoriaren lan puntua egon behar da mugitzen hemen. Hortxe, egon diteke. Hoixe da erantzuna, galdera horri. Grafikoki ikustean, non dabilen lanean. Bigarren ariketa. A7 horrian daukatzuena. A7. Galderak beste batzu dira, ezabatu behar ditut, Baixi esaten egite. V kontrol 2 voltio. Ez. Baixi esaten egite. Beta, ematen dugute beta. Beta 250. Beta 250. Usten zuen zenbaki nahiko handiak, Eta hoxe esaten digute. Bera, horren arte RB-ren balio ez digute eman, baina horrentxe esaten digute. Diseinatu RB, tentsio hau 2 voltio den bitartean, 2 voltio denean, kolektoreko korrontea 20 miliamper izateko. Gero, eskatzen dituzte hor potentzia batzuk kalkulatzea, hori utziko dut zuen nako. V kontrol tartea. Aktibo egoteko. Eta grafikan sartu. Eta V bat. V bat jarraitzen badu 20 eta 30 tartean, irudikatu transistorea bere non dabilen grafika, bere grafikan. VIC, VC. Vale, ez du ondo idatzeko, hemen daukazue galerak ondo argi jarrita. Esaten digute, erresistentzia hau diseinatzea, zergatik erresistentzia hori diseinatzea, hau 2 voltio direnean, intensitate hau izateko ez dakizen bat. Intensitate hau 20 miliamper izateko. Hau ez dakigu, zer ez gatik, ez? Baina joango gea gure iturriaren adibidera. Hau iturri bezala dago funtzionatzen. Gutxiago, gehiago. Aztertuko dut zian non gabiltzan. Kalkulatu behar dut, hemen ze tensi daukadan, gauzak jakiteko. Hemen 20 miliamper bider bosteun, hemen 10 voltio erortzen dira. 20 miliamper baldin baditugu, hemen 10 voltio. Beraz, hemen, kolektore igorlean, beste 10 erori behar dira. 20 voltio baldin bada. Orduan, gogoratzen baduzue, bagabiltza iturria edo grifoa irekitzen hor erdian, erdi aldera. Hemen gabiltza, egoera honetan. Ez dugu zeharo ireki. Ez dugu hau txikia. Ez, hau 10 da. Osak, hemen gabiltza. Moztu dugu, hasi gea intensitatea sartzen, bueno, orain sartu beharko diogu eskatzen duten bezala, baina egoera hau izango zen. Aktibo dago? Aktibo egon beharko zen. Konfirmatuko dugu, jarriko dut, bueno, itxoen, beharko nuke egitea, ere da jarri behar dut. Bai, hemen txemarraztuko dut.
eredua. Hauxe, hemen diodoa, igual berriz marraztuko dut ondixo, Eta hauek ezabatu. Venga, 2 voltio. RB ez dakiguna. Aktibo ikusten dugu dagola, pues aktibo eredua jarri behar dut. 0 zazpi hemen. Diodo hori martxan jarri dugu. Hemen intensitate iturria. Igorlea. 500 horiek eta 20 voltioak. Eta hemengo IC, hemen beta, bider IB. IC hause betetzen du. Aha, eta hori ikusten dugu, hemen eskatzen diguten balio hau, 20 miliamper, honekin dagoela lotuta. IC baldin bada 20 miliamper, edo nahi badegu 20 miliamper izatea, honek lutzen ditu IB-rekin. Honekin, hemendik sartu beharko den intensitatearekin, lotuta dago. Egoera honetan, IC baldin bada 20 miliamper, IC da beta bider IB. Beraz, IB egoera honetan izan berko zen 20 miliamper, zati 250, ez? Eta emaitzak ez ditut, joango gara egiten. Edo, bai. Ja, 20 miliamper. Zati 250. 80 mikroamper. Ez 80. Intensitatea. Horrelakoa denean, 10 voltio horretzeko hor, hemengoa izan berko da 80 mikroamperrekoa. Gauzak horrelaxi izateko. Orduen, RB eskatzen digutenez, IB, finkatu baldin badegu, bertatik atea beharko genuke. Begira, atzaztu orain eredua, ondo marraztuta ikusten duzu, 2 voltio hemen. Zatetik digute izan beharko ditugula, 80 mikroamper hori izateko. Beraz, RB izan behar da, hemen daukagun tensio diferentzia, 2 voltio, ken 0,zazpi, zati pasatzen zaien intensitatea. 1,8. Ez markatu. 1,3 zati. 16.000, 16,25 kilobio. Hoiz izango zen, erantzuna konfirmatuta, asetuta dagoela, eta horrexe dago. Venga, bukatuta atxedentxo bat egingo dugu. Tensio tartea aktibo egoteko. Ia. Iturri hau gabiltza itxita genuen, eta zigea intensitatea sartzen, ailegatu geha bider dira, jarraitu dezakegu intensitatea onditzen. Orain, hau finkatu dugula, intensitatea onditzeko izan berko zen, hau onditzen. Hau onditzen. Hau onditu behar da, intensitatea ere bai, tensio erribire behar da gehiago, joan behar da murrizten, eta orduen, noraino onditu dezakegu 2 voltio horiek, hau aktibo mantentzeko. Noiz sartzen da, ze tensiorekin sartzen da hau, asetuta, hoiz izango zen galdera, aurrengo galdera. Bale, orduen, mugara joan behar naiz, saigo behar dut intensitatea, hau joan behar da murrizten, eta justo, hau, 0,2 voltio direnean, justo momentu urtsu horretan, erabili behar ditut baldintzak, erabili behar ditut berdinketak. Hau da, intensitate hau. Eragiten duenean, hemen ia 20 voltio erortzea, hoiz izan behar da, hau da, intensitate masimoa kalkulatu behar dukitia. IC max, zirkuito honetan, izan behar da, hau 0,2 denean,
hau da, 20 voltio, ken VCE SAT, 0,2 voltio hartuko ditu dela, zati resistenzia hori 500 ohmio. Hau izan behar da, zirkuito honek eman dezaken intensitate maximoa, hau, asetuta dagoenean. Eta hau izan behar da, zati 500. 39,6 miliamper. Aurreko kasuaren bikoitza, bueno, hor erdian geunden. Bale. Intensitate hori sortzen duen baseko intensitatea, izan behar da, zati 250. IB, max esan dezakegu, bai. Izan behar da, hori zati beta, berdin, bat 8 mikroamper. Eta RB finkatu dugunez, CV kontrolek ematen du hori. CV kontrolek ematen du hori. Pues, hemen, eitxoin, CV kontrolek ematen du, honi, omegite madiogu. Honi, omegite madiogu, ja, V kontrol. Ken 0,7. Zati kalkulatu duen erresistenzia, RB jarriko dut edo bere balioa, 16.000, kilo ohmio, eta hau da intensitate berri hau. Mikroamper. Eta hortik aterako guneko V kontrol, eta bere balioa, kalkulatu dezakegu. Zenbat. Egingo dugu atxeden bat orduan, jutzen bat zaizue, zeintxo bat eta jarrituko dugu. Eta hori kalkulatuko.